Bueno, bai, bai, zuk egin lasei galdera. Bizioarekin guk astapenetik dugun filosofia edo ikuspegia rapari so, da gehiago ba, aldarrikapen mota bat dela eta guretzat tresna bat dela hizkuntzarekin, batetik hizkuntzarekin jolasteko eta hizkuntzak ematen dituen baliabideak eta raparenak elkartu eta gure aldarrikapenak eta gure mezuak pasatzea, ez? Ez dugu maite oilarren borroka rapa ez da nor gehiagoka, ez duguna maite bizion da bereziki ba, norberaren egoaren eta aldarrikapen hori. Rapa bilakatu da eta aspaldi biziki musika komertziala, ez? Rapa initz eginda komertziala eta hortara joz, ez? Saltzera joz eginden rapa da abia puntutik, ez da abiatu musika horrekin zer egin, ba, hortik abiatu da, baina zer egitera, hori da problema, ez? Gehien entzuten den rapa kalitate txarrenekoa da, ez? Azkenean rapik onena initzetan ez dugu ezagutzen eta ez dugu entzuten ere, ez? Bai, rapak bertsuari eta bertsuak rapari ainitz laguntzen dio, orduan. Bai, azkenean bi horiek inkontzienteki batak bestea laguntzen du eta batetik bestera eramaten duzu, ba, eginez. Kantatzen hasi orduko, ala dugu segituko, naiz eta gure hitzek ez duten mundua aldatuko. Gu bakigu, ba, bai, gure mezuak pasako ditugu eta azkenean segurrenik iritsiko dira gehien bat berdin edo antzeko iritzia duen jendearen gana iritsiko da, ez? Baina tresna bat da gure aldarriak pasatzeko eta agian beste manera batzuetan iritsiko ez ginateken ere mutara ere iristen gin ahal gira raparen bidez. Rapa eta bertsoaren artean rapak ematen duela terreno askoz libreago bat eta zabalago bat. Eta bertsoak ertsiagoa, beraz. Bertsoan beti da zailago zure nortasuna edo zinez zu noiz ari ziren zu zuretik, noiz ez ari ziren papel bat jokatzen, noiz ez. Egia erranen dizut, jende aurrea niri astapenetik sekulako beldurra eman dit beti. Eta pixkanaka, ba, nolazpait gainditu edo, ez, gainditzen da, edo eginaz, ez, oitzen zira edo ez dakit, eta bertxotan saldu behar da hotxarekin, jarrerarekin eta hitzekin, baina rapean ere gestuak sartzen dira, eta hasieran rapak ba, lotxa ematen zidan, niri lotxa benetan, lotxa, ba, arrastea igotzea holtza batera eta astea gestuak egiten eta zera bat. Azkenean lortu behar denan da naturala izaten, zirena izaten eta pixkat konplexuak eta gauza horiek gainditzen bereziki jendea intzinean ematen ziren momentuan, ez? Guk mugarik azkenean ez dugu ikusten, guk erraten dugu Euskal Herriko talde bat girela eta Gorka, Jo eta Odei girela. Bakotxa den lekukoa da, mugak egongo dira, baina guk mugabiek ez ditugu ala ikusi nahi behintzat eta paso egiten dugu egitez. Aldela, eh? Alden neurrian kontrola dagoenean pasa beharko da, baina beste guzia ez. Euskaraz rapak ez du sonatzen, ez? Euskarazko rapa ez da sartzen belarrian, ez da ongi gelditzen euskara estilo hortan, eta nik halakoak entzun ditut. Nik ez dut uste euskara rapa arrisku batenik euskararentzat. Nik uste arrisku baino laguntza dela. Euskaraz egiten den guzia ez da sekula arrisku edo kalte izanen. Euskaraz egiten deno laguntza besterik ez da izanen. Politikoki zehazki deusetan sartu gabe, orokorrean, nik uste bultzada eman behar diogula segurtatzeari, hemen herri bat euskaraz bizi dela eta bizitzen ahalko dela gerora ere, ez? Naiz da zure herriko plazan ez den giro txarrik, euskara erabiltzen da folklorerako bakarrik. Lebazk, euskaldun hauek bira, harriak altxatzen eta lastoa botatzen, eskuidartzera hartoak biltzen eta ez. Hori gira, baina ez hola. Bakotxa bere arloan, baina egin dezagun aintzina ez, eta gure herri honentzat, eta arlo guztitan. Ze bat galtzen bada, besteak ez du segitzen alko. Dena bat da, eta azkenean nik uste garrantzia dagoela, bakotxak bere txikian, bere militantziatik egiten alduen hortan, garrantzia handia dagoela, eta gu guzte baino askoz gehiago egiten dugula gure txikian, ez? Eta besteekin elkartuz ohartzen zira,
zelan den, ez? Hemen ez dezala neork pentsa guk plazerrez kantatzen dugula gai bati buruz edo besteari buruz, ez? Ezkenean guk horri buruz idazten dugu problema bat dugulako horrek. Zerbait gertatzen delako hor, eramaten gaituena edo pusa gaituena horren kontra edo horren alde edo idaztera, ez? Egin sentitzen dena egin, eta emaitzak eta fruituak ematen ditu, egite hutsa. Orduan gauzak egin behar dira. Hori da gure filosofia. Hau egiten dugu hala sentitzen dugulako, maite dugulako, eta unkitzen duen jendea, ba unki dezala, ez?